Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, gaur azaroak 6 da eta Silvio Rodríguez euskaraz abesten entzungo dugun eguna da. Eta saioa hasteko gonbidatu berezi bi izango ditugu gurekin. Jon Maia Soria eta Gorka Hermosa dira gertakari honen arduradun nagusiak. Ta dagoeneko hartu dute kafea gurekin. Hala ere, ezin ditugu konpas batzuk entzun. Mesedez. Gutxi batzuk. Apur batean itxaron beharko duzue bai astelena berriro hemen da, eta gu prest horri aurre egiteko. Ez gara larunbatean bezain beste pertsona bilduko hemen, baina saiakera egingo dugu. Bai, ez da erraza izango. Pasaden larunbatean Bilboko kaleetan 70.000 lagunek baino gehiagok babestu zituzten eta gure hizkuntza eskubideak Euskalgintzaren Kontseiluak antolatutako manifestazioan. Euskararen eta hizkuntza eskubideen aldeko aldarria ozen entzuntzen manifestazioan, eta hizkuntzak jasaten dituen erasoei aurre egitea ez ezik etorkizunera begira akordio soziopolitiko berri bat eskatu zuen Euskararentzat Idurre Eskizabel Kontseiluko idazkari nagusiak. Ezi bat osatzera, Euskararekin bat egitera, Euskaraz bat izatera, batu zareten guztioi. Eskerrik asko. Ziruzien gainetik abiltzaetan, inokezidan esan. Larun batean bizi eta ikusitakoek poza ematen dute bai, baina gaurko egunera etorri beharko dugu, ezta? Ni hasiko naiz eta ja martxa hartzen dugun. Gaurko egunez, 1971 urtean jaio zen Iratxe Sorzabal. Irungo militanteari etaren politika aparatuko arduraduna izatea egotzi zitzaion, eta horren ondorioz hainbatetan atxilotu zuten. 2001an Guardia Zibilak atxilotu zuen eta 5 egunez inkomunikatuta izan ostean, Sorzabalek tortura jasan zituela salatu zuen. Torturaren prebentziorako Europako batzordeak eta Amnesty Internationalek egiaztatutzat jozituzten Sorzabalen tortura salaketak eta defentsak sosten horiek aurkeztu zituen gorenean. Hala ere auzitegi gorenak berretsi egin zuen Espainiako auzitegi nazionalak Sorzabali jarritako 24 urteko zigorra eta ez zuen sinesgarritzat jo salaketa. Azaltzen zaiatu arren jadanik alfonbrapean hautzkeriek ezkutatu dute udariak hiripotea ondordaindua dagoen sisteman edo non agertzen zaidu. Nik hartuko dut testigua, badut beste emakume bat eta aipatzeko. Gaurko egunez, 1938an jaio zen Diana Russell, Hego Afrikako aktivista eta idazle feminista. 40 urtez baino gehiagoz, Russellek bortxaketa, intzestua, feminizidioa, emakumeen hilketa misoginoak eta estatu batuetako pornografiaren eta sexu indarkeriaren arteko harremanak ikertu zituen. Eta gai horretan nazioarteko autoritate bihurtu zen. 1976an Bruselan egindako emakumeen aurkako krimenen nazioarteko auzitegiaren antolatzaileen nagusietako bat izan zen Russell, eta urtebete beranduago Women Against Violence in Pornography and Mediaren fundatzaileetako bat izan zen, estatu batuetan eta nazioartean pornografiaren aurkako lehen erakunde feminista. Desobedientzia zibila zela eta Dianak prezio bat ordaindu zuen demandatu egin zuten, dozena erdi aldiz atxilotu zuten eta batzuetan fisikoki eraso egin zioten. Berak tinko jarraitu zuen bere ideiak defendatzen, 2008ko uztailaren 28an hil zen. Ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Emakume artean bagabiltza, nik beste bat ekarriko dut. Honek ere libre izan nahi zuen, baina haren aitak Tordesia zen, itxi zuen. Gaztelako erregina izan zen 1504tik 1550 arte. Badakizuen orden, ezta? Joana lehenengoa gaztelakoa da, noski. Joana eroa bezala ezagunagoa dena. Oinordekotzan aurretik zituen anai arreba guztiak hil egin ziren eta
Joana Gaztelako erregina bihurtu zen. Baina badakizu ez zergatik hartu zen erotzat. Bere senarra Filipek bat-bateko heriotza izan zuenean, Joanak Burgosen lurperatuta zegoen senarraren gorpua Granadaraino eramatea erabakizun. Eta 8 hilabetez haren hilkutxaren ondoan bidaiatu zuelako hartu da erotzat. Erregina erotu zen zurrumurruak zabaltzen, ari ziren beraz aitak Fernandok hartu zuen berriro ere Gaztelako oinordekotza, eta Joanak 26 urte derrigorrezko itxituran igaro zituen Tordesillasen. Pixka gaizta izango naiz, baina besti bat etorri zait burura, neriola Loka eta Shakira. Benetan. Bueno, etor gaitezen berriro gurera eta utzi Shakira, bai. Gaurko egunez Bilbon jaio zen Eugenio Etxebarria, albokari eta albokagile bizkaitarra. Batzuen hitzetan azken albokari tradizionala izan da, izan ere arlo honetan Alejo Etxezarraga herrikidearekin batera Etxeberriaren lana oso da nabarmentzekoa. Beste musika instrumentu egile bat ere jaio zen gaurko egunez, Adolf Sachs, belgikar musikari eta instrumentu gile. Musika tresnen egile baten semea zen eta lanbide hartaz gainera flauta eta klarinetea jotzen ere ikasi zuen Bruselako konservatorioan. 1842an Parisen kokatu zen etan asmatu zuen saxofoia 1845. Adolf Sachs jaio zen eguna nola ez zuten saxofoiaren mundu eguna izendatuko. Instrumentu honen bidez mundu osoan gehien hedatu den musika mugimenduenetako bat ezagun egin zen. Jasa. Egun ospatzeko nahikoa dela musika tresna ezagun horretatik ateratzen den harmonia diote eta edertasun melodiatxua ezagutzea eta entzutea. Beraz, hartu tartetxo bat bigarren kafea maitzerakoan eta entzun musika pixka bat edo bitartean gozatu izan Marti Arturekin esaterako. Aizu, badakitezuela saxorik, baina aurreko astelenean aritu ginen Eagles taldearen inguruan, eta egunarekin hasi baino lehen esan nahi nizuen gaurko egunez jaiozela Glenn Lewis Frey taldearen sortzailea. Don't even try to understand. Just find a place to make your stand. Take it easy. Tira, deigitixi hartu lasai, baina gehiegi lokartu gabe aurrera egin behar dugu. Gaurkoan Jon Maia Sori izango dugu gurean, baita Gorka Hermosa ere, eta euren abesti berria estrenatuko dugu. Bai, horren zai zaudete ez da, aipatu bezala, Silvio Rodríguez euskeraz entzuteko aukera izango dugu. Eta Josune Belez de Mendizabalekin txiri buelta egingo dugu eta aurkikuntza historikoen artean ibiliko gara. Eta Dona Peian Iznietorekin jeloskortasuna edo bekaizkerkeriaren inguruan hitz egingo dugu. Esango nuke dena prest dugula, kafeare nahiaina dugu. Az gaitezen orduan hilak 6 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok nostalgia kantua oraindik entzun ez duen June Romate Tibarguren. Egunon, June? Egunon. Urduri zaude? Pixkatxo bat. Zuekin Jaun Andreok nostalgia kantua bai entzun duen Goiuri Ezeiza Arandia. Eta ala eta guztiz ere urduri dagoen emakumea Goiuri Ezeiza Arandia, egunon? Egunon! Eta zuekin nizketan ari dena, Oñigo Asensio Elurbide, nostalgia kantuaren lehen akordoi notak entzun, eta dagoeneko nostalgia ere sentitzen duena bigarren kafeak gaur 618 saioa du, azaroak 6, goizak 10 eta 14 minutu zuzenean hemen naiz irratian, eta gu ere zuek bezalaxe zai eta prest segituan Jon Maia orkesteko eta Silvio Rodríguez euskeraz kantatzen entzuteko. Ongi etorri guztioi naiz irratian zarete bigarren kafean.
Bueno, dagoeneko hemen txata sutan daukagu, indiok errek dio, egunon gaziak ordenak oso elegante. Bueno, bai, efemerideak, edo gaurtik abiatuko den efemerideak, mugarriak Alex egitzen zuen, baina tira, nire gehiagik konturatu gargo izan ze jartzen nuen, Astelenak gainezka hartu nau, beraz, eskertzen da. Egunon nostalgia, egunon gorka eta Jon Maia, gora urretxu eta zumarraga, bai, gora, gorka. Eta mendik besarka da handi bat, urretxu zumarragan larun batean Jose Quintas musikaria handia eta askoren lagun izandakoaren omenaldi kontzertua ere izan zelako, han bere ikasle, bere lagun, musikakide, holtzakide izandako asko elkartu zineten, eta badakite oso egun ederra izan zela, bera gogoratzeko, eta mendik, besarkada batan izan zineten guztio, eta baita Joseren senide eta lagun guztien zatere. Eta bixi maite duten tartari helduko diogu, June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Neria simplea da. Noiz bait uste esan detela, gustatzen zaitela asko postreak egitea, baina gustatzen zait gehiago ikustea jendea postre horiekin gozatzen edo, hori. Batzuei ze ilusia sortzen dien, batean kaja bat ireki eta nik egindako zerbait ikusteak, maite dut hori. Nik onartu harra daukat maite dudala Junek postrek egiten dituena, eta gaur goizean haren gaietekin gozatu dugula, ez diogu Jon Maiari eskaini, baina goi eskiniko diogu gaieta bat. Goi Juri ezei zarandia, zein da zure maite duta? Maite duteza daukat. Maite duteza, ara. Bai. Irakurri dut Save the Childrenek egindako estimazioen arabera 10 minuturo aur bat hiltzen dela Gazan, edo besan da aur bat hiltzen dutela Gazan. Iristen zaizkigu irudiak, ikusten ditugu amak, aurren hilotzak magalean hartuta, Miguel Angelen Lapieta izango balira bezala, baina 525 urte beranduago. Amaren aurpegia, Mariaren abezain triste, eta umeen gorputzak marmola bezain tinko. Gorputz txikiak, panpinen antzera, pixuilla, besoak eta hankak zintzilik, bizitzarik gabe, baino nago ezote garen gu bizitzarik gabeak. Muturren aurrean horrelakoak ikusi eta ezin mugitu. Geldirik, gure bihotzak bai marmolezkoak. Nik baikorra golduko diot Gazan gertatzen ari den sarraskiari, eta esango du nire maite duta dela nazioartean ikusten ari garen elkartasuna, izan Vallecasen, Melbourneen, Londresen, Estatu Batuetan edo eta Bilbon, tira, guzti honen artean gertatzen ari den gauz on gutxietakoa izango da konturatzea, gero eta jende gehiago ari dela bere ahotsa altxatzen Israel egiten ari den basakeriaren aurrean, eta uste dut hori ere badela nolabait maitatzeko moduko zerbait, naiz eta nahigoko genukeen horrelako kontuetaz ez aritu beharra. Goizeko 10 eta 18 minutu dira, eta agurtu behar dugu noski, Jon Maia Soria, dagoeneko, hemen spoiler guztiak egin dizkizuegu eta kontatu dizuegu berare gurekin izango genuela, baina nostalgia giroan murgildu horretik, edo akaso nostalgia girotik galdetuko digu Jon Maiari zein den bere maite duta. Jon, egunon eta ongietorri bigarren kafera. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Konta eguzu zein den zure maite duta, Jon. Zuenak polita dira, ondo esandakoa gainera. Neri Junek bezala gustatzen zait egiten ditudan gauza partekatzea. Egun horiek oso bereziak izaten dira. Gauza txikiak ere bai, gazta bat oparitzen badiate, gustatzen zait lauzati egin, eta alabei eman zati bat, gurasoi beste bat, ezakizer, holako gauza txikiak bai, ez da? Baina gaur bezala kantu berri bat partekatzea, eta badakizuna, jende askori ilusioa egingo diona, eta baina bezperatik lo gaizki egiten dut, eta luze egite zaizkit orduak, eguna iritsi zai, eta gauza partekatzearen plazerra, esaten den askotan, ez da, opari bat ematen dizun plazerra handiagoa dela jasotzea, baino askotan niri hori gertatzen zait. Goizeko 10 eta 19 minutu orain bai, nostalgia giroan murgildu behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ojalá que las hojas no te toquen el cuerpo cuando caigan, para que no las puedas convertir en cristal. Ojalá que la lluvia deje de ser milagro que baja por tu cuerpo. Badago Paco Aristik 1989an idatzitako poema bat,
etxe zaldatzen naizen bakoitzero gogora ekartzen dudana. Berdin dio, ez daukagu estufarik, baina musikak berotuko du gure etxea. Eguerditan eguzkitara atera behar da loroa. Eskalei ikasleak garela esan, liburu saltzaileei ez dakigula irakurtzen. Eta Jehobako testiguei ez dugula jainkorik behar, geu garela elkarren jainko. Whiskia, sobreko zopak eta Silbioren abestiekin nahikoa dugu. Un disparo de nieve, ojalá por lo menos que me lleve la muerte. Silbioren abestiekin nahikoa genuela uste genuen. Azken finean 500 abestitik gora idatzi ditu abeslariku batarrak. Kaxak mugitu ditut ojala abesten nuela. Inurri bat bezain txiki sentitu ando como una hormigitarekin, edo txori bat bezainarin alas de kolibrirekin. Santiago de Txilerekin historia ikasi dut. Eta entre amigos entzuten, irudikatu ditut nire etxeko maiaren bueltan Luis Eduardo Aute, Pablo Milanés, Isabel Parra edo Silvio Bera. Que la aurora no de gritos que caigan en mi espalda. Silbioren abestiekin nahikoa genuela uste genuen, ez genekielako Silvio euskaraz abesten entzungo genuela. Baina Jon Maiak lortu du hori. Ausartu delako edo, badakizue. Ez banintza ausartu eta mugak behartu, nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Ojalá que el deseo se vaya atrás de ti. Eta orain, abesti hori entzuteko sekulako beharra daukago. Esaten dute anemoia deitzen zaiola, oraindik gertatu ezen zerbaiten nostalgia dukitzeari. Geure buruak omen du orain gertatu ez denaren falta somatzeko gaitasuna. Eta guk dagoeneko badaukagu nostalgia kantarekiko nostalgia. Beraz gehiegi luzatu gabe, Jon Maiaren mikrofonoa piztu beharko dugu. Egunon, Jon. Kaixo, egunon. Zopolita indezu. Eskerrik asko. Berriro itzuliko naiz aipatutako kantura. Ez balitz ertzainak, ez balitz kortatu, Lujanbi ez balitz Maialen eratu, eta Silbiorik ez balitz? Nor izango litzateke Jon Maia? A ber, nik askotan esaten dut esaldi bat eta esan hori da jaten duguna garela, ezta? Nik esaten dut entzuten duguna gara, ezta? Irakurtzen duguna gara, ere bai, adibidez. Eta ni Silbio entzun dut ume-umetatik, amaren etxeko logelan magnetofoia zeritzon aparato zarrarekin kaseta sartu eta bueltak eta bere kantutan sartu eta bere atmosfera horietan sartuta igeri bezala murgilduta, ezta? 12 urtekin, 13 urtekin izebak oparitu zidan zinta bat grabatua baita ere, Silvio eta Pablo Milanesekin, eta gero ja etxeko kulturatik jaso nituen Aute eta Serrat eta Sabina, La Mandragora eta Javier Crae eta horietenak, nera bezaroan, eta, bueno, hori da ametsak betetzea, ez da, lehendabizi ausartzea, ze askotan jendeak uste du ezinezkoa dela, ez da, nola Silvio Rodríguez, zeinek esango zidan neri, ez da, umetan nere logelan entzuten dunean Fermin Muguruza kortatu, edo entzuten duenean Benito Lertxundi, edo entzuten duenean Silvio Rodríguez, noizbait beraiek nik idatzitako zerbait kantatuko zutenik, ez da, edo ni beraiekin kantatuko nuenik, nola ba. Baina, Silviorekin ausartu nintzen, eta uste dut hori dela pauso importanteena. Lehenengo amets egitea, gero saiatzea, amets hori betetzen ausartzea, ez jartzea mugarik zure buruari, eta nik ez dizkiot jartzen ja nire buruari mugak eta saiatzen nahi zaldudan guztia betetzen, alditudan amets guztiak, eta hola iritsikin nintzen Silvioren gana, eta ni Silvioren abestia gabe, segurazki ez nintzateke nahi zen bezalakoa izango. Ez bakarri bere musika eta hitzengatik, munduko ahots importanteenetako bada eta kantugia handienetako bat, historiakoa, esango nuke. Baizik eta baita bere baloreak jaso ditugulako bere kantuen bidez, ezta? Orain arte anemoia zena, gertatu zenaren nostalgia, dagoeneko nostalgia izango da, goizeko 10:24, zuzenean, naiz irratian, hementxe Jon Maiaren, eta Silvio Rodríguezen, eta Gorka Hermosaren, eta gero aztertuko ditugu dendenak nostalgia kantua.
batzuetan oalkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz ta ume itzuli aitonaren txori usaindun jertze granate hartara barre musu dena maitasuna betirako ziren garaira Silbioren kantu leunak mendiak kromo albumak taizerdi usaina taizarapeko lehen jolas beldurtien Ja gurekin ez daudenen ahotsa gogoratzen ari naiz orain ametsak beldurrak talagunak elkar bezarkatuta horta kantari ohartzerako amaitzen zitzaizkigu udara Eta orain zer? Wow. Handik ere unkitu iten nahi zentzuten edanean. Zarritzekoa. Entzuleok hauxe da kantua. Gertatu da, Silvio euskera zentzun duzue. Eta berriro entzungo dugu hemendik minutu gutxitara. Gainera bideo eta guzti, minutu gutxitan naiz.eusen izango duzue, minutu terdin izango duzue, naiz.eusen ere bideoklipa ikusgai, eta guk ere zuekin elkar banatuko du laister. Baina tira Jon, esan duzu oraindik unkitu egiten zarela, ez da gutxiagorako, norbere sorkuntza akaso ez da sorkuntza, gainontzekoekin elkar banatzen den artez, pixka zuren maite dutaren arira, orain nolabait kantu hau, beste kantu bat ere bada, ez? Bada beste zerbait zure barruan, ez? Bai, konstiente naiz Silvio Rodríguez dela, ez da? Eta ez da ja nere edo gure afera soilik. Nik uste dut olako personaje historiko batek, olako kantugile universal batek, gazteleraz dagoen eta egon den, eta biziri dagoen, kantugile handienetako batek, historiakoak, euskeraz kantatzea, eta euskal proiektu batean, kantu berri bat garan kantatzea, gainditzen duela norberaren burua ere, ez da? Nik uste dut euskeraren zatere oparitxo bat dela, eta badakigu Euskal Herrian Silvio Rodríguezek milaka eta milaka jarraitzaile dituela, belaunaldi desberdinetan, ni egon naiz bere hainbat kontzertutan etorri izan denean, eta konstiente naiz, gainditzen duela diskoaren dimensioa, ez da? Dala euskeraren opari bat, eskatu nionean ere horrela planteatu nion, ez da? Animatuko bazina, zuk ez dakizu zer litzateken gure hizkuntza txikiaren zat, zura bezalako ahots unibertsal batek kantatzea gure hizkuntzan, ez da? Eta, bueno, 67 urte dauzka, okerrez badago, eta ni ez naiz inor ezaguna ez munduan ez ezer, eta niretzat berak egin duen eskuzabaltasun ariketa euskeraz kantatzen, eta kantu bat garan, kantu berri bat gara diskoan, ez da, bat ere necesidadei gabe hola esan da, ez da, da izugarria, eta unkitu egiten hau, eta gogoratzen naiz estudioan geundenean, iritsi zenean bere ahotsa, Kubatik bidalia,
Ola jaintzi arte neukan ondoan, bera grabatzen ari zen egun hortan beste kantu bat egin du dalako berarekin, eta esaten jo, eske, bizkotxo bat egiteko gogoa ematen dit. Esatezun olaiak. Hain da entrañablea Silvio euskera zentzutea gizon hori, eta adin hortan ja, ez da, eta alegin hori egiten, ez da, ze entrañablea, ez da. Zenbat Euskal Herritar izango dira orain etxean pentsatzen. Ze gogoa etxera iristeko, sua balima daukat sua pizteko, bestela kalefazioa pizteko, mantarekin pixka tapatu eta kantu hau jartzeko, ez? Ze nostalgia dario kantuari berari, kantuaren lehen notetatik, lehen aipatu dut, niri Gorka Hermosaren akordio horrek ere ja dagoeneko nostalgia sortzen zidala, ez? Beraz, dena da bide batean, ze esango nuke Silvio berak ere emozio asko sortzen dituela guregan, baina nostalgia badela horien artean akaso indartsuenetako bat, ez? Bai, eta ez dago zertan iskutatu, ez da, ni ez naiz nostalgiaren kontrakoa noski, uste dut plazerra ematen duela askotan, ez da, batzutan mina ematen du, zalantzari gabe, baina beste batzutan plazerra ematen du. Eta nire kasuan letra oinarritzen da, nire aitonarekin argazki batzu dauzkat, historikoak niretzat, bere besotan agertzen naizena, txuri beltzeko argazkiak dira, eta gogoratzen dut bere jertxea, nola zen granatea, ez da, eta argazki horietako batean suposatzen dut jertxe hori dela, eta bere besotan dago, eta hortik, argazki hortatik abiatu nintzen letra, nostalgia izatera hortik iritsi zen. Batzutan nostalgiak eramaten dauela nera aitonaren besoetara, eta jertxe granate hartan, bera txabola bat zeukan, Zumarragan, eta txoriak zeuzkan, eta konejuak, untxiak, eta daneti zeukan, eta ordua pasatzen ditun, eta bere txoriu zaindun jertxe hartara eramaten dauela nostalgiak, haurtzaro hortara, eta orduan argazki horrek ekarri zidan nostalgia, bestela beste letra bat izango zan, ezta? Eta igual beste musika bat beharko zuen, lehenengo diskoan ere saiatu nintzen, Silviorekin zerbait egiten, eta beste kantu batekin saiatu nintzen, baina orduan okupatuta zegoela erantzun ziguten. Eta oraingoan, musika honekin, eta musika honek, Gorkaren musika zoragarri horrek, nostalgia behar zuen nire ustez, ezta. Gure streaminga zutan daukagu, gure uinak ere bai, jendetza hemen konektatuta, eta nahi baduzue gure txatean, gure WhatsAppean ere, kontai guzu iruditu zaizuen kantua, Indiokerrek ere esan digu, zorionak jon, ederra oso polita, baina tira, horri heldu horretik, aipatu duzuzu Gorka Hermosa, eta, etxiontako laguna ere badugu, telefonoaren bestaldean dagoen akordu hilari handia. Gorka Hermosa, egunon, eta zorionak zuri ere dagokizunagatik. Kaixo, egunon, izier. Opa, Gorka. Epa. Bueno, aipatu dugu, egin duzue, historikoa, gaur, azaroaren 6, kantuan da, nostalgia kantuan da Silvio Rodríguez euskeraz, baina, tira, kantu honek badu bere historia, eta historiaren lehen konpasetan badago akordoi bat, kantuan bertan, eta baita historian bertan Gorka, eta zure erruz sortzen diren doinuak dira. Konta guztien nolakoa den kantu honen historioa edo barne histori hori. Bota, Gorka. Nik uste musikak badaukala pertsona desberdinen gauzak desberdinak inspiratzeko almen hori, ez? Nik hasieran pieza instrumental bezala pentsatu nuen, enkargu bat egiten Italiatik nire korroia egiten duen familiak jaialdi bate antolatu bat zuen, eta eskatu zidaten pieza bat idazteko, eta italiara juten zen bakoitzean, baien tailerrera tomatzen duzu kristoren maitasuna, kristoren delikadeza, egiten duten pieza bakoitzean jatzen dutela baien arima guztia. Eta pieza batera zitzaidan egia zen atxalde batean, niko sola batzutan hilabeteak gautetza bat komposatzen, eta beste batzutan horrelatzen ditu momentutxu baten. Eta gero, Joni jarri nion, eta pilo gustatu zitzaion, eta erabaki genuen oso ideia politxe izango litzakela kanta bestu bat egitea. Eta berak egin zuen nostalgia letra, eta nik uste Joni guadaukala almena hitz egokiak, jartzeko ez dakarrik poetikoki, baizik eta fonetikoki eta musikalki, oso natural erantzi genizkiola hitzak, eta ematen du hasiera batean horrela pentsatu genuela, prozesua oso polita izan da. Eta
niretzako ez dakit, nire bizitza musikala batez ere atzerrian egin izan dut. Eta bai, beti sentsazio hori atzerrian gauza asko egiten dituela, baina Euskal Herrian ez dukela oihartzun asko egiten duena, edo nintzala iristen nire kuadrillakoei, edo nire herrikidei, edo nire emozionatzea, ez da, jonekin aritze honek, nik uste badaukala, hau azkenen gortutan egiten ari gana, baina ja kanta hau nik uste dela ginda, ez, modu oso polit bat, euskerari zuarrezko regalu bat egiteko betirako, ez? Eta nire eskerrona bizitza guztirako Joni, egin duen lan itzelagatik, eta moiten duen guztiagatik ez nik uste Jonek, sortzen duela inguruko guztiengan, hori, empatia bat, maitasun manik, aziren ezagutu nuenean, edoten nuen, ezin tabernara juten ginela, eta beti gonbidatzen gintuztela, eta beti tratatzen gintuztela superrondo, badauka Jonek hori, ez? Eta hori, sentitzen dudena bain da, eskerrona eta Joni eskerrori ematea eta lagundu. Jon, sorkuntza prozesuek beti txunditzen gaituzte, saio honetan, bada kantu hontan musikalki esango nuke Gorkaren baimenarekin lehen momentutik garrapatzen zaituen giro melodiko bat. Hori etengabe dago abestian. Eta Gorkak uste dut arekin konektatu zuen momentuan izan zuela kantua, eta zuk arekin konektatu behar izango zenuela lehen hitzoiek topatzeko. Ez dakit hortik abiatu zinen, batzuetan horretan, Silvioren ahotsan entzuten dugun batzuetan horretan, hasiote zen guztia, da nola izan zen idazkera prozesu hori? Bai, Gorkak eginda zeukan kantu hau, Amore izenarekin, bere pieza instrumentalak Amore du izena, eta oso amore da kantua, egia esan da, berez perfektoa zen, ez da, kantua instrumentalki, eta transmititze zuen amore hori, eta gogoratzen ez Gorkak esan zidala gauza txikiekiko maitasunari buruzko melodia bazela, ez da? Eta nik entzun nuenean, berak esan zuen, eta letra bajarriko bagenio, honi eta beste kantu bat ere egin dugu, niretzate pakete berdinean datozenak, Minan izeneko kantu bat egin dugu baitare, disko berrian dago baitare Gorkaren musikarekin. Eta hau Amore letrari gabe hor zegoen, eta nik entzun nuenean niri nostalgia etorri zitzaidan, ezta? Nostalgiaren sentsazio hori zuk esan dezun bezala lehenengo akorde ederroietatik, eta eske pelikula bat ematen du musikak, ezta? Pelikula baten musika ematen du, eta gero jator zitzaidan Aitonaren argazkia, ni besotan harturik, eta baina nostalgia hortan erori nintzen, da ezin nion beste historia bat sartu, niretzaia horrela zen, eta horrela da, eta hola gelditu zen, eta gero diskoaren grabaketa prozesuan eta ja grabatuta geneukan kantua Silvio gabe, daena nik kantatzen nuen, beste askotan kolaborazioak dauzkagu, kolaborazio ederra gainera. Silvioren itzalpean gelditzen ari da pixka, baina aste azkenean daukagu prentxaurrekoa eta hor dena esplikatuko dugu, baina Itziar Rituño, Olaia Intziarte, Luis Pastor, Maialen Arzaius, Ulu Media, Mikel Cazalis, eta bar, ez da? Eta hau grabatuta zegoen ja, baina, eta gainera ez nion Gorkari abixatu. Elkarreko esan nien, guazen Silviori bidaltzea berriz. Lehenengo diskoan bezala saiatuko gera. Ze kantu hau da beretzako, melodia hau, musika hau, letra hau nik uste beretzako kantua dela. Eta igual gustatzen bazaio, igual baiet esaten digu, eta nahiko labur idatzi nion gutun bat, aurrekoan iaia matrimonio eskatu nion, lehenengo diskoan eskatu nionean, beste kantu batekin, eta oraingoan, 15 lerro edo, berriz ere, ni nire ametsaren bilan indoala, eta gure hizkuntzaren ere zer litzatekeen, eta bar, eta baietz erantzun zuen. Eta hola, izan zan pixka bat historia, ezta? Eta, orain ja hemen dago, eta kantua egina dago, eta orain guzti hona da, ez da gurea bakarrik. Badizu zein daukat buruan? Zein? Idoia Surmendi. Idoia Surmendi ezagutu genuelako, igozuelako YouTubera, ojala abestiaren bertsio bat. Eta horrela hasi ginen Idoia zeintzen entzuten, eta esango nuke horrela abiatu zela bere ibilbide profesionala. Eta iruditzen zait oso
Oso politia eta oso zirkuloa izteko modukoa, orain Silbiok euskeraz abestea. Ba, bai. Jon Tejeria lankideak esan digu, ze momentu unkigarria neire bizkotxoa etxeko gogoa jarriztek. Tejeria intzak bizkotxoa. Igual gaur, Euskal Herrian, estoka utxiera izango da, ze behar da bizkotxoa egiteko. Pentsatzen jartzen bazea, ez da, ze necesidade dauka, ez da, bere ibilbidea zein den kontutan hartuta. Eta hizkuntza pentsatzen den nahiko zaila beretzat, ez da, bapatean euskeraz, pronuntziatzen astea, nik instruzioa bidali nizkion, TZ, Teixa, ez dakiz zer nola esan, baina, eta ni ez naizela figura bat, ez da, eta zen necesidade eta ze esfortzu egin du, nik uste berak ere izango duela Euskal Herriarekiko sentimenturen bat, ez da, seguru, eta ze hitz polit batzuk ere bidali zizkigun, mezu bat, eta Euskal Herriarentzat, Eta pentsatzen jartzezera, ze gizon entrañablea, eta ze eskuzabaltasunez jokatu dun, bere estudioan, ojala estudioetan, ahotsa hori grabatuz, eta ondo pronuntziatzen saiatuz, eta eta bitu, opari baten egin digu, betirako, ez da, Silvio Rodríguez handiak, ez da. Jon Tejeria lankideak ere esan digu, gazta zati batetik bizkotxo zati batera. Gorka Hermosa, aipatu dunik lehen giro melodiko hori, batzuetan hori, ez dakit, zure sorkuntza prozesua ere, melodia horrekin abiatu otezen edo antxe topatu otezen nuen, hemen dago kantua. Nolakoa izan zen momentu ura ere, ze momentu hark ekarri du beste hau. Ez dakit oso ondo esplikatzen ez, lehen esan dudana, batzutan kantak egite dituzu prozesu luze baten ondoren, eta prozesu oso razional baten ondoren, eta batzutan jartzen duzu akordoia ez da jotzen, eta ateratzen da kanta guztia segido horrela dalako. Ez dago beste esplikaziorik horrela zan, ez zintzen beste modu batera izan, edo oso derreza ateratzen zaigan. Egia da, Italiako artesau hauei, oparitx hori egiteko, asko entzuten nintzala Ennio Morricone, Cinema Paradiso, eta holako, Cinema Paradiso da nire filme favoriteneteko bat, eta pixkat atmosfera hortan, ez? Baina, ez zen bat ere pentsatutako gauz bat, ateratzen nola segido. Aizu, lehen esan du Jon Maiak nostalgia sentimendu bezala onartu egin behar dela, ontzat eman ere bai, eta bere gauzanak badituela, bere gozatzeko espazioa baduela, batzutan aurriritziak eta mitoak austeare ondo dago, baina akordeoia ezinbestean lotzen du entzule askok nostalgiarekin, eta kaso Gorka Hermosa, gure herri txikiontako akordoilari handienetako den horrek, baimena eman behar digu akordoia nostalgiarekin ere lotzeko, Gorka. Bai, nik uste instrumentuak badaukala, ez, almen hori, ez dakit zehazkizeatik, baina denoi gauzantzerako pizizkigunean zerbaitegatik izango da, ez? Taldi berean ere poza dakarkigu, baina akordoiaren pozak beti dauka, nostalgia kultu hori, pixkat, badauka instrumentuak almen hori, Goizuko 10 eta 54 minutu izango dira oraintxe, mentxe zuzenean naiz irratian, eta esango nuke denok bagaudela bizkotxoa jan eta etxera joateko gogoz, baina guk irratia egiten jarraitu behar dugu, oraindik azken entzunaldi bat emango diogu kantuari, ikusle eta entzuleak gordozkagu, eutxi-eutxita, ez dakit Jon, borobiltzeko zer gehiago esan daiteken, akaso norberak gozatu behar duela orain kantu, ez? Zuk ekarri duzu gurera, kantu bat gara eta kantu hau ere bada gure herriaren zerbait. Norberak egin beharko duela orain bere eta gozatu, ez? Izan bizkotxarekin, sutondoan edo nahi duen moduan, ez? Nik uste dut Silvio Rodríguez abeslari bat baino gehiago dela, ez da? Munduarentzat. Uste dut iraultzaren abeslaria dela. Uste dut giza balore askoren abeslaria dela. Uste borroka askoren abeslaria dela, momentu historikoen abeslaria dela, futbol estadioak bete dituen abeslaria da, munduarena da, kolektiboa da, baina aldi berean oso norberarena, ez da? Oso intimoa da, norberak lotzen ditu kantuak bere bizitzako momentuekin, kantue garamatzate leku jakinetara, momentu jakinetara, persona jakinetara, eta asko ari naiz idazten eta hitz egiten kantuaren izaera horri buruz, ezta? Eta kantu berri bat gara lanean ere bai,
60 orrialdeko poema bat idatzi dut honi guztiari buruz, liburu diskoa izango da, asteazkenean aurkeztuko dugu, eta asteazkenetik salgai egongo da, eta liburua 60 orrialdeko spoken word moduko poema da, ahots goraz irakurria izateko poema bat, errima librean idatzia, eta guztioni buruz hitz egiten dugu, ezta? Kantuaren transmisioa, kantuak dauzkan superpotere horiek, segurazki beste arte genero gehienek ez dituztenak, ezta? Oso segundu gutxitan transportatu gaitzake, oso segundu gutxitan negarrez jar gaitzake, oso segundu gutxitan milaka persona aldi berean sintonizatua kantuan jar gaitzake, oso segundu gutxitan lortu ditzazke gauzak bestela ia ezinezkoa direnak, eta Silbiok gure hizkuntzan kantatzea eta guretzat kantatzea nik uste ja gure disko hau ganditzen duela, eta orain Euskal Herriarentzako beste kantu bat dela, ezta? Kantu berezi bat eta pieza berezi bat hor geratuko dena, eta hori da daukadan satisfazio handiena. Ni azkenean nik ez dut abeslari izan nahi, ez naiz, bertsolari naiz, tarteka beste gauza batzuk egiten dituna, eta nire ambizioa ez da abeslari izatea edo olako ezer, baizik eta nire ambizioa da mundua mugitzea, nik sentitzen dudan bezala, emozioen bidez nire ekarpena egitea Euskal Herriari, bizigeran garaiari eta bizigeran mundualdiari eta gizarteari, eta batzutan bertsoekin egiten dut, beste batzutan dokumentalekin, liburuekin, orain kantuekin saiatzen naiz egiten, ezta? Eta hori da nire helburua, eta uste dut kantu honek ere ekarpentxo bat gehiago egiten duela bide horretan, mundu hobe baten alde, bizigeran zorabio hontan are gehiago, ezta? Guk ez dauzkagu bomba atomikoak, guk ez dauzkagu misilak, baina guk kantua dauzkagu, eta beti gogoratzen naiz Eva Forestek behin esan zidana, nola esan zidan liburua zirela eraikuntza masiborako armak, eta nik uste dut hori direla kantuak ere, ezta? Eraikuntza masiborako armak, eta gaurtik aurrera milaka personengan egin dezala kantu honek ere bere ekarpena, mundu hobe baten alde eta gure bizitza eramangarriagoa izan dadin. Goizeko 10:48 minutu, Gorka Hermosa hemendik besarkada handi bat zauden tokiraino, pentsatzen dut Kantabrialdean harrapatzen zaitugula, eta izango dugu berriz ere zurekin kaferik hartzeko aukerarik, eta aurreko hartan bezala akordoi hori hemen gure estudioan entzuteko aukera berandu baino lehen. Beste besarka handi bat zuentzako ere baita, mila esker. Zuri, Gorka. Eta Jon Maia Soriare agurtu egin behar dugu, baina uste dute, June Goiuri Jon Maia agurtu eta kantua berriz ere gozatu beharko dugula. Bai, mesedez. Jon, mila esker, benetan, gaur gurerako tarte hartzeagatik, naiz irratian kantu hau estrainatzeagatik, nostalgia kantua sortzeagatik, Silbio pixka bat gurera ekartzeagatik, eta mundu ikuskera zabal horretan, Silbio pixka bat euskaldunago eta pixka bat gureago ere sentituko dugulako etorkizunean, jarraitu kantuak egiten, eraikuntza masiburako beharrezkoak dira eta mila esker. Eskerrik asko zuei. Batzuetan oarkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz ta ume itzuli aidonaren txori usaindun herze granate hartaran barre musu dena maitasuna betirako ziren
beira. Silbioren kantu leunak, mendiak, kromo albumak, ta izerdi usaina ta izarapeko lehen jolas. Beldurtien lehen tanta. Ia gurekin ez daudenen ahotsak gogoratzen ari naiz orain. Ametsak beldurrak talagunak elkar bezarkatuta hile zorta kantari. Ohartzerako amaitzen zitzaizkigu udarak. Naiz.eusen izango duzue entzungai eta ikusgai, bide batez, eta Jon Maia oraindik hemen dugula baliatuta eskerrak ere eman barko dizkiogu eta aitortza egin Odei Alkimiari bideo honen sorkuntzagatik. Jon, ez dugu orain arte ipatu eta hori ere ipatu. Bai, Odeiekin egin ditut nire bideo guztiak, aurrekoak ere bai, eta orain ere bai, hau eta beste bat etorreko da gero, eta bai, Odei laguna da, bertsolaria, raperoa, eta bueno, sensibilidade bereziko pertsona ikusiko duzuen bezala bideoan. Baren bai, Jon Maia, mila esker eta laster arte zaindu. Zuei. Bagoaz aurrera, hemen, bigarren kafean, Naiz Irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz Irratia. Zan momentu bat oso gogorra orokorrean. Bai politika gintzan, hor zeuden itun antiterroristak eta ezker abertzaleko kontrako eraso desente zegoen. Ukalta gero esan nion, Oteizari esan nion, oye, te he grabado todo, y lo vamos a dar tal cual. Hala, egun hortan bertan emanuen oso osorik. Eta handik 3 egunera zinta hori falta zen. Bueno, sartzen ziren, eta nik esaten nien klase partikularrak ematen dituela, eta zeinek esaten ziren ez? 5 urteko aurrak, etxera etortzen balen bazian, ni magisteritzako tituluduna nintzanik, bueno, onartu behar zuten, ez? Aipatu egin nuen aipamena, Gruzian zina, eta Parsoron aipamena egin nuen. Eta handik aste betera, aurrek egin nuen. Dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta erdizerik apaiatik debekatuan ingoratu hori. Ez dena Naiz Irratian, asteartero iluntzeko 7:00. Goizeko 10:45 minutu eta bagoaz gu Gaztizaldera, astelenero bezala, Josune Belez de Mendizabalekin aritu behar dugulako, eta Josune Belez de Mendizabalek, galderak egitea gustoko egi ote duen, baina gaur ere bota digu. Asteko
Zertan hasi aurretik, Josune Belez de Mendizabal, egunon, tangitorri. Egunon, gaur 3. kafea, Nik behintzat, ja 3. nabil, eta ezin esnatu asteburu gogorra izan dugu, uste dut, bertan zaudeten askok ere bai. Lana, eta gero esan duzu, eta deskantxoa noiz. Eta gaur, nabarituko diazue ahotsean ere bai, nekea, baina gogotxu zuekin egoteko. Oi, Josunek galdera bota digu, berak ezin duelako hitz egin, hau zabalka da bilelako. Ni beti galdera ditut, gero erantzunak ez, baina galderak bai. Eta bai, egin dizuet, eta zer? Entzulekin elkarbanatu beharko dugu, lehenengo zeinen galdera. Noski, bai, zuei utziko dizuet, venga, zuek kontatu. Galdetu digu Josune Belez de Mendizabalek, ea inoiz aurkikuntza historikorik egin dugun. Egiteko aukerarekin fantaseatzen ote dugun, eta zerk emango liguken poza, eta izen ona. Nik aurkikuntza historikoa egin nuen duela gutxi. Ara. 2002an kadukatutako Pedro Mayo txokolate tableta bat amonaren etxean. Ez da makada. 2002an, Eta frogatu zenuen, Koiuri? Ez. Ez ziren osartu? Erintzen osartu. Hori bifiduz aktibo, gero rirra, jazta. Horrekzea fosforas bokibartzuen memoriaren zatez. 2023an bizi gara, Ja, bueno. Gozaba da, hoxe jango dut jogurrau, pare bat egun pasatako, ez da? Pare bat egun, 2002ko iraungitza data duen jaki bat, hori beste kontu bada, Baina aurkikuntza historikoa da. Bai, bada. Eta gainera, egongo zen arre baten moduan, ez? Gogorra. Inguruan, aurkikuntza historikoa da. Izan bada, izena duena bada, eta izena duen enean bada aurkikuntza, baina ez dakit. Ez benetako aurkikuntza historiko bat egin izan banu, dagoeneko ospetsuan nintzateke, ez? Bueno, Bazara. Gehiago. Nazio artean. Hori da berda. Beyoncéren maian. Euskal Beyoncé izateak hori daukago, Juri, Euskal Herrian zarela Beyoncé baina. Vale. Bai, kanpora jotzeko. Baino, uste dut hemen inork ez dugula aurkikuntza historikorik egin, ez da? Nik ez zintzat. Zuk Josune bai? Nik neuk ez, alfombra azpian batzutan ikusten duzun hautsa pilota hoiek, ez dakit edo sofan agertu diren txamponak, inoiz igual pesetaren bat, fíjate, peseta! Hoiek ere aurkitzea hori bada historikoa, Edo, aurkituko bagenu galduko balitz ere bai, imperdible bat, paradoxa, imperdible bat galtzea eta gero aurkitzea, pum, tori. Superloko, gaur astelena izateko. Nik neuk ez, baina hemen, Arabaldean, aurkikuntza historikoak izan dira azken astean. Hasiko gara, neolitora atzera egiten. 2003 gertu gehatzen zaigu neolitoaz hitz egiten baldin badugu, egin behar dugu 5.000 urte atzera. Eta hemen Arabar Errioxan Laguardian dagoen aztarnategi batean, aurkitu dituzte, bertan gerrate bat egondaren zantzuak. Zer, eta, bertan hortzitako 318 inguru lagunen zurren analisia egin dute, eta emaitza horiek ere argitara eman dute Teresa Fernández Crespok eta Javier Ordoñok, beraiek arkeologoek egin dute, eta aleari azaldu diote. Alea da hemen Araban jasotzen dugun aldizkaria, astekaria, bai. Eta zein da hemen aurkikuntza? Ondorioztatu dute, bertan esan bezala gerrate bat egon zela, gizonak ziela gehienak eta zauriei erreparatu diete. Orotara, 154 zauri aurkitu dituzte, eta hoiek aztertu dituzte. Horietako 75 orbaindu gabekoak izan ziren, heriotzaren unean gertatutakoak, hoiek momentuan hil ziren, eta gero 89 orbainduta zeunden. Hau da, batzuk bizirau zutela, eta nolabait, ibili dira hor, ikusten zen olako garrantzia izan duen gerrate horrek eta zaurien ondorioz hori dena, Borroketarako gizonen falta esaten dute arkeologo hauek, somatu zutela, belaunaldi berrien erreleboa ezinbestekoa izan zela garai horretan. Aztarnategi horretan hori da aurkitu dute, eta
Aipatzen dutenagatik, Europan ez dago horren parekorik, eta ezi puntak ere aurkitu dituzte, eta horri bili dira, ni pixkat gai hauetan galdu egiten naiz, baina iruditzen zait harrigarria, ez? Nola, baina kokatzen duzun aztarnategia, eta esan duzu hemen, ja aurkitu duzu hor guda bat egon zela, edo herri bat, edo hormak, edo murruak eta, baina gero, urteak eta urteak jarraitu ikertzen eta agertu zerbait berria dena. Niri pixkat estan da egiten dit buruak, iruditzen zait indusketen... Bai, ez da? Sakon-sakonean egon daitezken gauzak, horregatik esaten nuen, sofa azpian ere auskalo ze aurkitu dezakegun. Bueno, entzuleari utziko diogu tartetxo bat pentsatzeko horrelako aurkikuntza parekorik egin duen. Haizearien kontrarea ezala, iraganaren dantzaldi gaiztoena bada, gu ere areazko biakatu gara. Balur bat arean, takarrena eskua urretara. Bueno, aukerarik izan duen entzuleak tartetxo honetan, aurkikuntzetan murgiltzeko, baina tira, uste dut horrelako aurkikuntzak egiteko Josune aditua behar duela izan ikertzaileak, eta beraz, tira, galdera bota dugu, norbaitek pentsa dezake zerbait aurkitu edo asmatu duela, baina gauza serio eta zari gara, eta oso serioz, hemen maila hondiko ikerlariak aritu dira, hau guztia gureratzeko, ez? Inigo, jarraituko dut, ze badaukatenik gehiago, Bai, ez datoz albisteak orain? Bale, bueno, zubek esan, Ez da, hor boletinik gabe egingo dugu aurrera lasai, bai. Hala, venga, nik emango dute hemen berria, ez, berri hau ja da emanda dago, igual akaso, beitu, nik atzo teleberrian ikusi nuen, baina aldez aurretikan behintzat hemen bagenekien, honen berri bagenuen, eta berriro ingo dut pixkat pro araba, Alea aldizkariak atera zuen aurreko astean, Rafael Albertien euskarazko olerki bat aurkitu dutela Gasteizko aldizkari batean. Ez dakit horren berririk zenuten edo, ez? Ez. Gurik ideia ikusterakoan deskubritu dut, bai. Bai, bueno, hau da, ez da Rafael Albertik euskaraz idatzitakoa, baizik eta Odon de Apraizek itzulitako poema bat. Hau, aurkitu dute 5 izeneko aldizkarian. 5 izeneko aldizkari hori Gasteizen argitaratzen zen 1934 garren urtean. Eta hortxe agertu da, esan bezala, Rafael Albertien euskarazko olerki bat. Albertiren ze poema den egongo zate pentsatzen, pues, un fantasma recorre Europa. Eta itzuli dute, itzuli zuen Odon de Apraizek izukantza Europa ziar. Hori da. Honen albistea nola ailegatu zaio Aleari? Diario de Cadizek argitaratu zuen, hori baino lehen, hemen iturri buruzari gara, eta Garikoitzkener hizkuntzalariak jaso zuen bere sare sozialetan. Garikoitzkener Gasteiztarra dugu, eta esan bezala Malagako arotz batek aurkitu du. Arotza bai, baina poeta edo poesiarekin harreman sakona dauka gizon horrek, eta Malagan bizi da, eta hortxe ari zela, ikertzen, aurkitu zuen aurkikuntza hau, izan zala, ez da berez aurkikuntza, hau ez da indusketan bezala horre lurrazpian agertutakoa, bazegoen liburutegi batean bilduta, baina, gizon malagarroni nolabait entzio nolan atentzioa, eta horren berri izan dugu egun hauetan. Rafael Albertiren izukantza Europa ziar, bere olerki hori euskaratua 1934 urtean, 5 aldizkarian, Gasteizen publikatzen zen aldizkari horretan agertu dena. Ez da makala, Ez da makala, ez? Eta, gero Twitterren edo nola deitzen da, nik Twitter ez daukat, baina nola deitzen da orain, Ixa? Nola deitzen da, Nola deitzen da, niri Ixa horrek, ematen dit pixkat, virus itxura hartzen diot, nire gauzak. Ez da pixkat, 3 rombos. Entzule batik esan digu, esan Josuneri abizen gutxiagorekin ere bizi daitekeela. Bueno, a ber, inbidia gutxiago, Eingo du enbidiari buruz, bai.
Bai, egia esan, bai, luzeak bai, baina horrek ez dakar gero titulorik, Titulo Nobiliariorik, ez? Hori ez dauka. Ez zara ez alaba edo kondesa edo lakorik. Ja, askotan bakizu zer, hau kontatuko dizuet. Aurrekoan, politikari batek esan zian, bai, zuzara Jose Mari Belez de Mendizabalen alaba, ez naiz, claro, Belez de Mendizabal, eta bera hor urtetan euskara munduan murgilduta, eta ez naiz. Beti galdetzen diate hori. Eta gero, da pixka decepzioa, esaten diatean, ez zara Jose Marien alaba, Ba ez, eta pixka joia. Ja, ez naiz garrantzitsua ala. Nera aita eta nere amana naiz, Ya está, esan dut. Kontatuko dizuet bestelan, nik ez dakit historikoa diren, etzat badira, zene nahiko despistatua naiz, baina nik aurkitu ditut bi gauza etxian direla zoragarriak. Aber iruditzen zaizuen, zuei. Claro, kazetari garaian, orain izango zu, eta zer zara gaur neska, gaur egun ez dakit, eta astelena izanik, ez dakit, gaur egun, ez diot jarriko etiketarik nere buruari gaur, baina egia da, urtetan ibili nintzela kazetari bezala lanean, eta, garan ibili nintzen, 6 urtez kultura lantzen. Eta orduko kasetak, hau bai da indusketa lana, aztarnategi batean aurkitzen dien horietakoak. Kasetak gordeta dauzkat. Wow. Wow. Bai, eta da, kurioso honez, grabagailuak lehen, ez ziren digitalak, eta hor sartzen zenuen zinta, eta gero, elkarrezketa grabatzen zenuen, play eman, eta grabatu. Eta, esan ingo. Grabagailu horrenak, ez? Alegia, zertzen txiki hauetakoak edo musika entzuteko ezagutu ditugun kaset modukoak? Olakoak, bigarren hoietakoak. Handiak, kaseta, ez dakit nola esan, 80, igual 2000 garen urtea izango zen, ez dakit, gero digitalak etorri ziren txikitsuagoak, esku batekin ja hartzen zenituztenak, eta holan, baina hauek, garbiketa egiten, noizean behin egiten du garbiketa esan izuen, pandemian bitan garbitu nituen kristalak, nengoela txarto bai. Aurkitu ditut, zinta batzuk. Eta grabagailua ere daukat. Ze, klaro, zinta bat erreproduzitzea, grabagailuri gabe gaur egun zaila da, Eta ez asmatu zeinenak. Elkarrizketa. Ez naiz gai izan berri entzuteko, Zeka, honi gazteagoa nintzen eta lotxa ikaragarria, en plan de, barkatu, baina gaur, Olako txolin pertzepzioa hartu diozu zure buruari? Bai, gaur egun para nada, ezta? Baina, garai horretan... Entzun egin behar da, eta izu, pixkat, gauza desango izut. Josune gaztea mimatu. Josune gazte ura, June gaur egun da. Exactamente. Junek bigarren kafea entzun modu. Hori hain bigarren kafea, orain txertan, ez zai gustatzen ere ahotsa entzutea, orduan ez dut entzuten. Ja. Ni gertatzen zait, eta antzerkian grabatzen ditugun bideoak eta teaserrak eta holako gauzak ere ezin ditut ikusi. Baina baitzen eta baina hau nola egin dezaket eta gainera hor publikoaren aurrera atera, baina ze lotxa, baina ze gaizki, baina eta venga. Bueno. Baina oraindik ez esan nor elkarrizketatu zenuen. Bai, barkatu nire txiribuelta honetan, klaro, txiribuelta borobila denean, ez dakit oraindik zirkularen ze zatian nagoen. Claro. Vale, entzule maitagarriak, banoa. Bitu, Nestor Basterretxearen elkarrizketa bat, bere etxean izan nintzen, duela urte desente, gaina ez dugu goratzen zen bat urte, baina hor, berarekin, eta hor goratzen dut, bera bat urdurin joala, bera, maila handiko euskal kulturan pixu handia zeukan pertsona zen, eta bere etxera gonbidatu ninduen, eta ara jo nintzen, bere baserrira, eta ikaragarri ondo tratatu ninduen, zergatik ez da, baina batzutan, Dusko Ivanovitxik ere egin nion bere egunean elkarrizketa eta gauza bera, ez da, jarrera hori, pertsona importanteak, telebistan agertzen direnak eta, azkenean, pixkat kikildu egiten zara, baina, oso jatorrak eta oso interesgarria. Eta horren zinta daukat, baina beste baten ere bai, eta honek emozionatu egiten, nauze, ea goratzen duzu, seguro baietz, Con un poco de chocolate izeneko filma zuzendu zuen berak, Ondarrutarra, Aitzol Aramaio,
Aitzolara maio, junzitzaigun oso goiz, oso goiz. Eta horren zinta ere badaukat. Eta hori ere ezin izan dut entzun. Gogoratzen du nun egin genuen, Gasteizen Herreria kalean, eta garai horretan kointzitzen genuen, Aitzol, laguna bazen ere Mikel Urdangarin, Kirmen Uribe, eta hortxe kutsialdean hortxe ibiltzen ginen, eta kointzitzen genuen, eta hau gertatu zenean, ez da, jun zitzaigunean, kolpe handia, ez? Eta horren hitzak ere baditut, nonbait, baina hori dauzkat hor daude zintak. Badaki dauzkadala, hau da pasaportea bezala, aspaldian ez duala erabili pasaportea, badaukat nonbaiten, baina batzutan noa bila, ez dakit zergatik. Hori igual, donari galdetu beharko diogu hurrengoan. Bai, segituan dator dona, beraz, akaso galdera hori bota dizaiokegu, hola, gaur maite dutaz libratu den horretan, akaso galderatxoa botako. Nola izango litzateke galdera, Josune? Jolin, nola izango litzateke galdera? Bai, dauzkagun altxorroiek, altxorrak edo aurkitu ditugun aintzineko gauzak berrikusteko beldurra edo eragiten diguten beldur hori, ez? Edo zergatik ez gara usartzen horiek berrikusten. Lasai, dona, hartu arnasa. Azteko eta behin, dona, egunon eta ongitorri, bigarren kafea. Egunon. Hartu lasai arnasa, kokatuko dugu, ari gara hemen aurkikuntzen inguruan izketan, eta, Josune kontatu dugu, baditula grabazio batzuk, zinta batzuk, aspaldiko bere kazetari garaiko entrevistak, eta, horrek konektatzen du Josune emozio batzukin, eta batzutan, ez du nahi izaten, ez, emozioekin konektatu edo zinta horiek hartu. Hartu arnasa, bukatuko dugu Josunerekin, eta agurtzen galdera egingo dizugu berriro. Ados? Josune, gauzat esango dizut, eta hau pixkat teknikoagoa da, baina zinta horiek tarteka reproduzitzea ona da. Imaginatzen dut, ez, bestelan? Iren enean, zintan, itxasteak edo pegatzeak edo dropak eta ekiditeko, pixkat, geldik egotea ez dakit honegia zaien, da gero, kontu ezetasunarekin, eta akaso zinta horiek digitalizatzea ere bada, olako backup bat, olako bigarren aukera bat eukitzeko plan ona, ez? Inigo, pribatuki hitz egingo dugu, bai? Honi buruz, Zuzarela oso salseroa eta oso digitala, eta ni analogikoa erabat, hasi que, bai. Eta asteazkenerako usartzen naizen, asteazkena goizegi da. Baina saiatuko naiz, errekuperatzen eta... Bai, baina eragiten didate eta bitu, hau donarentzat beste galdera bat, eragiten didate pixkat, ni irekia nago, pixkat sentitzera, baina, klaro, igual egoten ez gero 2 ordu negarrez edo auskalo zer, eta lana ere badaukat, gero pilatzen zait, danari ezin diote heldu, eta astelena da. Aizue, ni banoa, venga, igual laugarrena ere hartuko gaur, laugarren kafea. Nik ere banuen intentzioa kafe bat hartzeko orain, baina ja jarri gaituzu hemen lanean, eta Dona Peian Iznieto ere agurtu beharko dugu. Itxoin pixkat, hemen Dona dagoela, Dona, konta iguzu, badugu erantzunik, Josunek kontatu digun ontarako. Oso interesgarria da, Josune, esate ez duna, ez? Asko guztetu zait, sentitzea presenago, baina, ez? Askotan hori gertatzen da, irekita gaude orokorrean sentitzea, baina ze gertatzen da hor, ez? Beti ez gaude presta, astelena da, gauz asko ditugu buruan, eta askotan, kaja batzuk irekitzen ditugunean, horrateatzen dira emozio eta sentimendu batzuk, zeina beti ez gauden prest sostengatzeko behar duten bezala, orduan, hor beldurra piztu egiten da, zinegona, zalantzak eta bar, eta zegin ezakegu hor, beldurra sentitzeko prestutasun hori izan, ez? Edo baimen hori eman, eta resistentziak askotan dira kalte gehien egiten diguna emozioa baino. Josune? Noa lasaiago ja, Dona, mil esker. Bai, eta gero, nik galdea pilo bat dauzkat, itxoinea aprobetxatuko, azkena benetan. Argazkiak ez zaizki gustatzen, egiten ditugu pilo bat, eta gaur egun mobilarekin gehiago, baina gero, atzera ikustean ere burua eta nahizetan gero emozio onak bizi izana argazki horietan, edo oroitzapen politiak izan, baina ez gustatzen atzera begiratzea. Igual egiten dualako desente. Nostalgia puntu bat ematen dit, eta eta gero ere, hor askatzen da dena. Ez zaizu gustatzen, ez zaizu gustatzen, eske den hori ez dugu dena. Hori behar nuen entzun.
Hori da. Aste honetan ikusi dut Dona Peñaniz Nietoren saretan, edo Educando la Emoción saretan, terapia denok egin beharraren mito hori edo esaldi hori, eske guztiok egin barko genuke denontzat da ona, Ez. Bueno, bai baino ez. Hori da, bakoitza dan bezalakoa da, eta denak ez gaude prest momentu oro, eta batzutan inoiz terapia prozesu bat hasteko. Listo, jazta. Hori ere onartu behar dugu. Eta elkarbizi behar garen narekin. Eta listo, eta bakoitza den bezalakoa da, eta gure burua onartzea, zaintzea, eta sostengatzea da niretzako terapeutikoena izan daitekena. Eta ez baldin banago prest, ez dago prest. Listo. Askatu dezagun egin behar, eta hobetu behar, eta zaindu behar, eta jazta, batzutan ezin da. Batzutan ezin da. Josune Belez de Menizabal, Fernández de... Garaialde. Batzutan ezin da, eta dena ondo. Ni bastante daukan nik nire abizenekin. Hala, eskerrik asko, Ja, Astelena, askatu dut pixkat, Mil esker. Zuri, Josune zaindu. Azkener arte, aio. Eta guk hemen atxedenik gabeia, Dona Peñaniz Nieto agurtu dugu, baina kaso galdetu behar diogu, zer moduz dagoen, Dona? Nahiko ondo nago gaur. Nahiko azkar jarri zaitu gomen lanean, Bai, egia da, begira ze astelen polita gauzkoa, Duela bia ez esan genizun, astelenak edartzen genizizula. Ostras, junintzan pixkat esaten, bueno, a ver, baina, bai, gaur ere esnatu naiz, goizan lanean aritu naiz, terapiak egiten, etorri naiz honea, guraldi xamurra dago, oso gogotxunago gaur, aber ostirala, nola itizten naizten. Ze politan eska, Jesus, nahiko nukenik astelen guztiak horrela bizi. Guztiak ez dira, baina justo kointzitu du azkenengoak horrela izaten ari dira. Zu ere gaur pospozio hartutzea? Egia da. Baina, bueno, ez dugu beti, zoriontsu izatea ez da beti pozik egotea. Orduan, batzutan ere, eske poza da droga bat bezala. Eta zoriontasuna da, beste gauza bat bezala. Estrenatu dugu gaur, saioa ziren Jon Maiaren nostalgia kantua, gero entzungo dugu berriro, baina uste dut egon dela Jon Maiaren esaldi askoren artean, edo esaldi nabarmen askoren artean bat, eta nostalgiak ere baditu gauza honak, eta konektatzen gaitu sentimendu goxo xamarrekin, eta nostalgia onartu behar da, eta nostalgiak ere badu hori, norberak nostalgia kudeatzeko duen gaitasunaren edo arabera, nostalgia izan daiteke goxo egoteko modu bat. Bai, ni pertsonalki oso nostalgia zalea naiz. Asko gustatzen zait, gaina hor putzu hortan, nostalgiaren putzuan, buzeatzea eta behin da berriz, eta saiatzen naiz jendea sartzen. Baina, Josunek esan du bezala, ematen du bera ez dela, argazkiak ez zaizki gustatzen, berriz ere konektatzea horrekin, bai, batzutan, eski, denak ez gaude eginak, ez dakit, harin berdinetik, orduan, jazta. Niretzako bai, emozioak ez dira onak eta txarrak, orduan, nostalgia emozio bat izan da, bere funtzioa du, eta bere gauza politak ere baitu. Baina gaur ezkara Dona Peñaniz Nietorekin nostalgiari buruz aritzeko asmoarekin etorri. Jeloskortasuna eta bekaizkeriaren artean ariko gara berarekin, eta emozioak, aztertzen hasi aurretik, zer diren edo azaldu ere egin behar dira, norberak izango du jeloskortasunaren, bekaitzaren inguruko, ideiaren bat, baina uste dute, pixkate, emozioa berako katzea garrantzitsua dela, Dona. Bai, definiziora beti jumar gera. Ez jumaren, uste asko marko handia ematen digula, eta zerbait eta zitze egiten ematen dugu, hori definitzea, lehenengo pausoa izango litzake. Orduan, nik ekarri dut bi definizio, hola pixkat guztuziatzen egon naizela, baina jakin nahi dut, zuek nola definituko zenukete, edo dezuen jeloskortasuna, zer da, hola asko pentsatu gabe? Niretzat gehiago izaten da, nik sentitzen detena batik, sentitzen bat hori da intseguridadea. Nire buruarekiko. Jeloskor sentitzen zarenean, edo jeloskortasuna sentitzen zuenean, intseguridadarekin konektatzen zuen. Bale? Interesgarria. Nik aste honetan irakurri dut,
ze kasualidadeak batzutan, Instagramek ere ekarri dit, algoritmoak ekarri dit, norbaiten, baino etzegon zurekin lotuta, uste dute, beste norbaitet izetorren, esatezuna, badela, pixkate, norbera gutxiago sentitze hori, edo gutxiagotasun konplexutik, edo autoestima faltatik edo, agertzen den zerbait. Ez dakit zehazki hori den, baino bai esango nuke norberarekin oso pakean ez egotetik edo datorren zerbait, ez? Bai, pixkat oso kanpora begira egotetik edo. Eta uste dut orokorrean, ni neu akaso ere bai, baina orokorrean oso kanpora begira bizi garen gizartea garela. Izaki soziala gara eta kanpora begiratzen dugu, eta hori ez da zerbait ez osasungarria. Nahi ez zait gustatzen autoestima faltarena azaltzeko jeloskortasuna zer den. Osea, uste dut sentitu dezakezula jeloskortasuna, nahiz eta autoestima bere tokian eduki. Nik ez dut hori esan, Ez inigok izan du? Nik esan dut, hausnarketa hori agertu zaidala, eta ez dut esan horrekin ados nagoen. Ez dela hainbeste hori, baino bai pixkat oso besteengan proiektatzen egotea, edo besteengan begiratzen dugun horrek guregan eragin gehiagitxo eukitzetik edo. Iruditzen zait. Baina ados ez egoteare ondo, Nik ez dut esan autoestimarekin lotuta dagoenik, baizik eta hausnarketa hori ikusi dudala Instagramen egun hauetan, eta kuriosa iruditu zait donaren gidoia ikusterakoan, eta eran egun edo atzo agertu zait hau. Ez que dena konektatuta dago. Bai, gehiagi dakite denetaz. Oso sakon juntzeate. Bueno, a ber, oso sakon. Oso polita da hemen gertatzen dena, batzudanin natorrela aztalekoa lantzera eta juten gera sakonera. Intensito batzu gara. Intensito batzu gara, gora intentsitatea. Vale, jungo gara, Wikipediak eta Euskaltzaindiak definitzen duen nera. Gaina asko gustatzen zait, mezkla ez dakit zergatik. Dakatemen Wikipedia Euskaltzaindia. Bueno, Wikipediak esaten du. Jeloskortasuna, pertsona batek bere ustez berezkoa den zerbaitekiko, mehatxua edota galtzeko aukera sentitzen duenean, sortzen den oreka emozionalaren hausturari emandako erantzuna da. Arrapazan. Ole! Behobia Donosti baino luzeagoa izan da, esaldi hori. Bale, ni hemen oso berriz entzuten baldin badago gehiago markatzen da, baina hemendik ateratzen dut. Bere ustez berezkoa den zerbaitekiko mehatxua edota galtzeko aukera sentitzea. Bere ustez? Gure, ni sentitzen baldin badut jeloskortasuna, nere ustez berezkoa, nerea den zerbaitekiko mehatxua edo galtzeko aukeraren aurrean sentitzen dudanari. Horri esaten du Wikipediak. Eta Euskaltzaindiak botatzen du. Norbaitek maite duen pertsonaren amodio edo... barkatu. Norbaitek maite duen pertsonaren amodio osoa ez duenean, edo ez duela uste duenean, bizi duen sentipen mingarria. Eta hemen Euskaltzaindiak eramaten gaitu maitasunera, hau da, eta ni orokortuko dut eta harremanetara zabalduko dut, eta mina aipatzen du. Ez, Wikipediak esaten du oreka emozionalen hausturari, eta hau asko gustatzen zait, ze niretzako bizitza da edo orekatxua edo ez orekatxua, eta orekan sentitzen dugu plazerra edo plazerrerekin sentitzen ditugun emozio eta sentipenak, eta desorekan mingarria den horrekin, eta pixkat hori azaltzen da. Orduan, zehazteko pixka bat gehiago, nerea den zerbait galdu egiten dut edo galtzearen susmoa dudanean pizteo egiten den min hori, eta hemen, jeloskortasunaren inguruan hitz egiten dugunan harreman eta hitz egiten dugu. Nerea den hori ez da nere mobila, nere kotxea, nere galtzerdiak, ez, da harreman bat. Orduan, hemen neri etortzen zait galdera bat. Harremanek jabea izan dezakete? Pertsonen jabeak izan gaitezke? Ez. Nola? Beste pertsonenak? Claro, hemen azaldu egin dugunaren, edo Wikipediak eta Euskaltzaindiak esaten duenaren arabera, harreman bat nerea edo berezkoa denaren sentsazioa izan behar dut denengo. Orduan, hemen neri etortzen zait, baina harremanak jabea dute, harremanek jabea dute. Besteraino ikasi dugu, urte batutan.
Esango nuke. Hora bai, galdera garritu, no? Nola? Trampa dago hemen? Claro, porque hemen, hitz egiten ari gara emozio batetaz, eta badakigu emozioak ez direla, ezin dugula kontatu, zerbait oso efimeroa da eta simbolikoa da, orduan, ere, bakoitzak sentitzen du jaroskortasuna bere erara, evidentemente, baina, baditu ezaugarri batzuk, mankomunean jartzean eta sozializatzean, definitu ditzazkegula. Eta hemen Wikipediak eta Euskaltzaindiak esaten digute, badela nolabait harreman, eta hemen amodiozko harreman bat, baina egoazen orokortzea, harreman bati egokitzen diogun, jabetasun bati lotuta dagoela. Eta harremanek eta pertsonek ez dute jaberik. Ez dute jaberik. Orduan, zer da gezurra? Izan zaitezke itxaron. Ez. Buelta eman nahi nion saldiari, baina ez dut lortuko. Ez dago, baina gure barruan, legalki hori ez dago, ez da existitzen. Zuetzara nerea. Baina, sentimendu bezala, hori bai dago. Eta nun dago batez ere? Harreman erromantikoetan. Eta? Kapitalismoan. Botere harremanetan. Bai, botere harremanetan dago. Eta batez ere dago ama alaba semearen artean. Edo aita ama familia hortan. Nere aurra, eta horrek badu zentzu bat. Ama biologikoa eta seme edo alaba biologikoa daudenean umetokian bat dira. De hecho, 2 urtera arte, kontzeptua bat da. Aurrak sentitzen du ama bera eta mundua bat direla. Eta gero separatzen hasten gara. Bueno, beste gai bat da hau, eta iktorreko geha bulantzea. Baina hortik handator. Eta ama, aita, apego figura horrekin dugun harreman hortan bat zu nerea zara, ni zurea naiz, ez? Jarriko gara, guazen gure haurtzarora. Haurtzarora guaz, eta nere amatxo, edo nere aitatxo, edo nere apego figura hori nerea da. Eta nik berarekin harreman bakarra dakat. Eta 3. bat tortzen da. Izan daitekena heldu bat, bikotea, nere beste apego figura, izan daiteke nere anaia, nere arreba, nere aizpa, izan daiteke beste aur bat, lehengusua. Eta, batan esaten du, signifikatzen du neretzako, ostras, nere apego figura, maita edo pertsona hori sortzen ari da, harreman bat beste 3. honekin, zeina jartzen duen arriskuan gure arteko harremana. Eta ni harreman hortan sentitzen naiz bakarra, sentitzen naiz ikusia, sentitzen naiz maitatua. Eta orduan, arrisku horretan, nire bakarra izate hori, nire maitatua izate hori, arriskuan jartzen du. Orduan, niri beldurra pizten zait. Eta beldurrarekin bat, 3. harreman hori suntsitzeko gogoa. Orduan, jaroskortasuna bada beldurra eta amorroaren artean sortzen den emozio oso interesgarria. Bueno, aipatu duzun definizioetako batean esaten zen sentimendu mingarria, ezta? Nik uste hor ados gaudela denok, beste ñabardura, autoestima gora edo ez, beldurra gora ez, mingarria dela, nik uste hor bat egiten dutela gure definizio guztiek. Ze arriskuan jartzen du nire ongizatea. Ze gu txikia garenean gure ongizatea dago gure apego figura horren baitan, hori ala da. Gero juten gara hori lantzen eta azten garen einean hori juten gara beste foko batzuetan jartzen. Orduan, nire apego figura horrek baldin badu beste harreman hain signifikatiboa beste pertsona batekin, ja ez naiz bakarra, ja ez naiz maitaitua. Vale? Gero nora plasmatzen dugun hori? Aurra garenetik, gero ja, ateatzen gara pixkat gurasoen edo apego figura horietatik, eta juten gara lagunen gana. Eta lagunekin hori reproduzitzen dugu ere bai. Nire lagun mina nerea da, ez jun beste batzukin, gehiago edo gutxiago, baina hori badago, nolabait. Eta gero non plasmatzen dugu hori, heldu garenean, orokorrean. Bikotearekin. Eta gero, gure seme-alabekin baldin baditugu. Bai? Bale, horrela goaz mundutik. Orduan, jeloskortasuna bada emozio bat gurekin dagoena. Noiz egon daiteke gehiago edo gutxiago? Hori bai, segun gu nolakoa garen, eta segun nolako harremanak bizitzen ari garen. Hori, evidentemente, ala da. Vale? Gure testu inguruak eta gure izaerak zer ikusia handia daka hemen ere bai.
que cantando salgan los corazones, cantar a la vida y cantar, y cantar, y cantar. Asko gustatzen zait, Gorkak hola botatzen dizkigun txio modukoak entzuten dunen dona hitz egiten. Jarri du, me suena. Claro, atzo gidoia prestatzen ari nintzela eta honen inguruan ikertzen daula, nire Instagramen botan un galdera bat. Jeloskor bezala, jeloskorra zarela, pertsona jeloskorra zarela sentitzen duzu edo ustez, bueno, holako zerbait. Eta, bueno, pues gaur bota ditut ere erantzunak horre Instagramean, baina oso polita izan zen nola ikustea hor zegoen jokua, ez? Azkenean, claro, hor trampa badago galera horren atzean, ze ni jeloskorra bezala agian ez dut pentsatzen naizela, baina jeloskortasuna sentitu ezaket. Gero oso garrantzitsua da horrekin zer egiten dugun. Bai? Emozioak sentitu ditzazkegu gehiago edo gutxiago orain ikusiko egun bezala, segun eta egoera, baina gero horrekin zer egiten dugun niretzako da esanguratsuena. Zeni jeloskortasun hori sentitu ezaket eta esan, bueno, baino pertsona horrek ez dakit, nolabait hori kokatu, beste pertsona horrek eskubidea daka, ez dakize harreman izateko, eta horrek ez du esan nahi, ni gutxiago naizenik, eta bar. Edo, esan, hilko dut beste pertsona. Eta hortan, bueno, hori gertatzen da. Bai, gertatzen da. Orduan, jeloskortasunak badu funtzio bat, emozio guztiek bezala, eta nolabait funtzio hori esan dezakegu informatiboa izan daitekela. Edo, jeloskortasuna pizten zaigunean, informazioa dago, eta hori eskuratu dezakegu. Zein da informazio hori? Maite dudana galtzeko arrisku bat sentitzen ari naizela. Vale? Orduan, nik emozio hori kokatzen baldin badet horrela, arrisku bat sentitzen ari naizela, sentitzen ari naiz. Ez? Eta badakigu bizitzan arriskutsua berez ez dagoela ezer. Arriskutsua dena. Zerren aurrean sentitzen dut nik arrisku bat? Nik pentsatzen edo sentitzen baldin badet ez ditudala baliabide nahikoak horri aurre egiteko edo kokatzeko pixkat hortan. Eta azaldu dudan definizioa berriz ere definituko ez, zehatzo egon nintzen nola nahiko sortzailea eta orduan idatzen hon hau. Nola definitu dezakegu edo nola azaldu dezakegu jeloskortasuna zer den? Ni eta Xen artean harreman urdina dugu. Vale? Eta harreman urdin hortan ni bakarra sentitzen naiz. Sentitzen naiz maitatua, ikusia, ulertua, eta ni hazi eta ezi egin naitekela sentitzen dut. Orduan, batean I azaltzen da. Eta I eta Xen artean, hasten dira harreman bat izaten, zeina ni baloratu egiten dut, harreman hori urdina dela ere bai. Bai? Orduan, zer gertatzen da? Nik arrisku bat sentitzen dudala. I eta Xen artean, harreman urdina baldima dago, ni ez naiz bakarra. Ni agian ez naiz maitatua, ez dut merezi maitasuna, ez dut sentitzen maitasuna, ez naiz sentitzen azita ezi egin naitekela. Vale? Orduan, nolabait, jeloskortasuna bakarra izatearen horrekin zerikusia ere badu. Zegu ere harreman sakonetan sentitzen gara bakarrak, gure artekoa bakarra da. Eta hori hala da, hori hala da. Harreman guztiak dira bakarrak. Ez dago harreman bat errepikagarria, errepikatzen dena. Orduan, zer dago hor ere bai? Dagola sinismen kolektibo bat gizarte bezala, sentitzen degula edo pentsatzen degula, sinismen bat dugu esaten duna ni bestearentzat eta bestean niretzat dena izan behar gara. Eta asetu behar dut dena. Asetu behar dut bere ozioa, bere plazerra, bere mina, bere hau, bere bestea, eta hori ez da egia. Eta horrek kalte handia egiten dugu. Eta ze aspergarria. Dena asetu behar balin badezu eta da brutala. Eta beste norbaitek zure behar guztiak zure behar guztiak pertsona bakar batek asetzen balin baditu. Claro, eta nondik dator hori? Berriz ere, apego figura hortatik. Jaiotzen garenean, badagoko figura bat berez, dena asetzen duena. Eta hori dator umetokitik. Eta ezagutza kristauetik. Zien dena dago lotuta. Me dejó el tacón de aquel zapato y ahora
Pierdo taxis por Gran Vía y rezo de reojo por si acaso la encuentro persiguiendo a un policía. Horrelako gaiak datozenean, Donapian Iznietok haurtzarora eta eramaten gaituenean, etortzen zait burura kantu hau, esaten du, lasai, sendatu gabeko haurtzaroaren ondorioak dira. Son restos de una infancia mal curada. Eta, politi iruditzen zait esaldi hori. Claro, eske haurtzaroan eta umetokian gaudenean bizi dugu errealitate bat, jaiotzen garenean errealitate hori hautsi egiten hasten da. Ta hor, jaiotza ja da dolu bat. Eta ja jaiotzarekin bat datorren bizitza dolu konstante bat da. Hau ez da horrela, eta hor dauden sinismen inkonsienteak jumargea berregiten. Eta bizitza, niretzako askotan bizitzaren definizio bat hori izan daiteke. Ez? Ni natorren sinismen guztiak berregitea, haustea eta berregitea. Ze askotan gertatzen da hori, ez? Eta gu bai sentitu dugu noizbait dena ginela, eta pertsona batentzako eta beste pertsonak dena zela. Orduan, kontu zibile barga horrekin ze ez da errealitatea. Berez, gurean, ez? Presioa handia izan daitekelako pertsona, badelako pertsona batentzat bestearen dena izatea. Baina hori badago gure barruan gehiago edo gutxiago, landuagoa edo ez landuagoa. Dago jendea, ia ez dakana sentsazio hori, eta dago jendea presioa handia sentitzen duena horrekiko. Eta hori importantea da zaintzea. Eta fijatu behar gera, horrekin gauden, sentsazio hori degun edo ez. Hala ere, honekin, jeloskortasun mota ezberdinak daude. Eta bi foko izan ditzazkegu hemen. Nolabait, jeloskortasuna nitik datorrenean, hau da, ni naiz intxegura sentitzen naizena, nolabait, autodesbalizazioa handia dudana, eta orduan horrek bai errealitateak edo nire tezingurak olako egoerak nolai plasmatzen dizkidanean, niri pizten zait nire intxeguritatea. Ostras, egia da, nire bikoteak edo nire lagun batek oso ondo pasatzen dula beste batekin, juten diralako mendira eta bar, eta ni ez naiz oso mendizalea, eta hor arriskua sentitu dezaket, eta, valorazio bat egin, pixkat nerean, ez? Edo, egia da, ez naizela hain divertigarria, edo begirazte gorputza duen besteak, edo, begira nola pentsatzen duen besteak, eske da pertsona bat oso argia, eta oso azkarra, eta ni ez da hainbeste, eta hori bai, norberaren autoirudiarekin eta autoestima eta desvalorizazio horrekin zer ikusia daka, baino dago beste puntu bat eta niretzako oso interesgarria da harremanean sor daitekela intseguridade bat. Ni nolabait, nire autoirudiarekin, bai, ditut nire gauzak, batzutan ez naizena hain baloratua sentitzen edo ikusten nire burua, eta beste batzutan bai, baina orokorrean egoera ezberdinetan, naiz eta intseguridadea piztu, nolabait kudeatu dezaket. Baina, batean, azaldu da harreman bat nire bizitzan, zeina berarekin nagonean edo harreman hortan, bai, jeloskortasuna piztu egiten zait. Ta, jeloskortasun hori horrek ez du hainbeste hitz egiten nitaz, baizik eta harremanetaz. Hori esan nahi nunik, esan detenen, ez du dala beti lotzen jeloskortasuna autoestima faltarekin. Eta izan zaitezkela pertsona bat, lehen esan bezala, autoestima bere lekuan daukana eta harremanak eramaten zaitula leku horretara. Hori da. Eta hemen garrantzitsua da ezberdintzea lanketa ez da berdina. Batean lanketa da pertsonala, eta bestean lanketa harremanean da. Eta nahiz eta lanketa pertsonal pilo bat egin, ez den aldatzen. Judge me, 'cause if you did, baby, I'd touch you too. No, you don't judge me, 'cause if you did, baby, I'd touch you too. 'Cause I got issues, but you got them too. So give them all to me, and I'll give mine to you. Claro, bestiak esaten duen bezala, ez? Hemen bakoitza ditugu gure mobidak. Hori da, eta epaitzen badituzun ere mobidak, nik zure mobidak epaituko ditut, majo.
Eta, claro, ni baldin naiz konsiente nere mobietaz, eta badakit, pues, pixkat, gutxi gora bera, pues, nola bizitzen ditudan harremanak, edo ze sentitzen dudan, eta hori kudeatzen ari naiz, alduan oberen beti bezala, eta ikusten bade, harreman honetan, behin eta berriz, harremanean jarri behar dugu fokoa, eta ikusi hor zer dagoen. Igual potere harreman bat sortzen ari da, harreman batean berez ez dena egon behar, edo poterea baldin badago, potere harremanotar ze nolako joku daudez, askotan pues, paradoja asko ematen dira harremanetan, eta hor, pues, bai, beti ere, askotan esaten duan bezala, sentitzen dugun horrek garrantzia du. Orduan, lanketa pertsonala egiteko edo harreman lanketa egiteko. Baina bai konektatu behar dugu sentitzen dugunarekin, eta baldin badago hor nolabait zerbait pues, minarekin konektatzen gaituna eta desoreka horretara eramaten gaituna, fijatu gaitezke, ez? Zein txeguritate dagoen nere buruarekin, nere buruarekin sentitzen naiz intxeguro, baina nun ari naiz intxeguritate hori fokalizatzen. Zer ari naiz jasotzen kanpotik. You got too, 'cause I got issues, but you got too. So give them all to me, and I'll give mine to you. Bask in the glory. Barkatu, abestian galdu naiz. Niri asko gustatzen zeta bestia bere. Abesten hasi, eta, klaro, galdu egiten dara. Nahi horregatik gustatzen zait, nik ustet aditzean dagoela arazoa, ez dela zu jeloskorra zara, izan beharrean egon dela, jeloskor nago, edo harreman honetan jeloskor nago, edo bizitzako une honetan jeloskor nago, eta ez izan, ez zait iruditzen berezkoa denik. Ni pertsona jeloskorra naiz, eta orduan eukiko ditudan harreman guztietan jeloskor sentituko naiz, edo uste dut eske izan, horregatik. Edo dena gara, edo ni esaten badimena jeloskorran naiz, hor ere gehitu behar diot, eta ez naiz ere bai. Zer momentu batzutan izango naiz, edo sentituko eta beste batzutan ez. Orduan beti gaude. Osea, mugikorra gara, aldakorra gara, beti aldatzen gaude. Orduan aldaketa hortan kontuz ere esaten dugunarekin, horregatik atzo ere sare sozialetan nola jarri nuen, ez? Ikusteko nolako pertzepzioa dugu guregan. Orduan, claro, ni esaten baldin badiot nere buruari jeloskorra naiz, baina proiekzio bat ari naiz jartzen harremanei. Eta esaten baldin badet ez naiz, bai, agian jeloskortasuna sentitzen ari naiz eta ukatzen ari naiz. Bueno, jakin emozio hori sentituko dugula gehiago gutxiago ze emozio bada, eta hor dago unibertsala da, denok sentitzen dugun edo sentitu dezakegun zerbait da, oso kulturala da ere bai. Dena bezala, eta horren aurrean sinismen ezberdina daude emozio guztien atzean bezala. Eta nik ekarri nahi nuen hemen sinismen bat nahiko lotuta jeloskortasunarekin, dena ez bazaude jeloskor, ez nauzu maite. Wow, hori Victor Hugoti dator. Anda, hori iznekin. Victor Hugo esan zuen, jeloskor ez den gizona, ez dagoela benetan maite minduta. Claro, eske hori da sinismen bat, hor dagona. Bai. Bueno, hau Victor Hugo esan zuen, akaso ideia hori bazegoen gizartean, baina pixka nolabait berak ezagun egin zuen, eta hori bada, bestakit gaur egun garaiak pixkat aldatu direnean, akaso Googleek ez duain errestopatuko, baina duela 20 urte Victor Hugoren esaldi ezagunenetako bat hori zen. Eta hori dago, eta nire inguruan, nire bizitza pertsonal, ez deta inbeste hori ikusten, naiz eta jakin hor dagoen, baina asko ikusten dut nerabe zaroan. Neraben artean, naiz eta nik uste dut feminismoak asko eragina handia izan duen horren austuran, nola nerabea zaroa da garai bat, hori, informazio asko dakagu, gaude hori sinesmen batzuk eta bizimodu batzuk apurtzen beste batzuk sortzeko, maitasun eta harremanen lehenengo bizipen potenteak dira, maitasunezkoak edo ez, hor ere bai askotan da, ostras, ez dituzu ez daude jeloskor honekin, orduan ez nauzu maite, kontuz. Jeloskortasuna eta maitasuna ez dakate zer ikusia, osea, jeloskor egotea ez da maitatzea, eta hor ere, olako esaldiak jasotzen baldin baditugu, ere alerta.
Vale? Ez da egia. Ez da Victor Hugoren movida bat, edo bai, sinismen, bueno, pues aintzinako sinismen bat, ez? Nolabait, azkenean, jeloskortasunarekin, edo hori baldin bada gure izpide, hor kontrola handia dago. Azkenean, beldurrari jaten ematen baldin badiogu, kontrolatzaileak bihurtzen gera. Orduan, nola, hainbatean, jeloskortasuna beldurretik datorren, pues ere bai, bihurtzen gara pertsona kontrolatzaileak, eta horren, bueno, pues trampa horiekin, bestea eta gure burua ere kontrolatzen. Eta gaina, bagarela pixka bat batzuetan oso zuri edo beltz, ez? Beti muturreko jarrerak. Ez balin bada jeloskor jarri honekiko, eta indiferentzia sentitzen duelako nerekiko. Ez tartean sentimentu asko daude, indiferentziatik jeloskortasunera, bueno, oso sentimentu osasuntxu daude, eta ez da bata edo bestea, hor tartean bizi gara. Bai, eta berriz ere botako ez, uste garrantzitsua dela, jeloskortasuna emozio bada, jeloskortasuna sentituko dugu egin baten edo bestean, intentsuago edo ez intentsuago, gehiago edo gutxiago, baina hor emozio bada, eta emozioa dira energia bultzada gure gorputzean, orduan, hori sentitzen baldin badugu, ez da ingarrantzitsua sentitzea edo ez baizik da horrekin egiten duguna. Eta badaude nolabait jeloskortasun sanoak, naturalak, ezagik, komedian artean esaten dut, eta beste batzuk patologikoak, hau da, ez osasungarriak. Zer definitu dezake jeloskortasun patologiko bat? Estimulua txikia izan da, nere erantzuna erraldoia denean. Hau da, ikusten dut nire lagun bat, beste batekin poteatzen. Eta nire erantzuna da, pertsona hori, ez dakit, kolpatzea. Edo nire laguna blokeatzea toki guztietatik. Edo, ez dakit, ostikada bat ematea buruan. Ez dakit, bai? Nolabait, nire erantzuna horrekiko, hori, eta etengabe olako jarrerak baldin baditut, pues hor, kontuz, ze adierazle bat da, zeina nik ezin dut kudeatu min hori. Ez, esaten du, ostras, dona, sentitzen duzu mina, zure laguna ari delako beste batekin poteatzen, sentitzen duzu harreman hori zurea dela bakarrik, pertsona hori zurea bezala ulertuta, eta sentitzen duzu arrisku bat, ez? Nolabait sinisten duzulako pertsona horrek dena izan bardula zuretzako, eta ezin dula berez, beste inorrekin konpartitu hori, eta zu izan bartzalera, orduan. Eta naiz eta hori ala sentitu ez dezu kudeatzen. Ez, ari zera hor esaten, bale, nire erantzuna, pum, zuzenean, izango da, suntxitzailea. Horralare badira, ez, zeloen jeloskor sentimendu horren, o jeloskortasunaren giroan puntu perverso xamar batzuk, oso kulturalak direnak, adibidez, ez baizu kaso egiten zeloak emaizkiozu. Oso dago txertatuta, oraindik gure kulturan, ez? Eta perversio modua. Bai, eta norbaitei atentzioa, norbaiten arreta jaso nahi badet, hori, bai, zelo horrekin, edo jeloskortasun horrekin jokatzea. Bueno, nire oso interesantea iritzen, aktibatzailea bat da. Eta hori, bueno, bai, perversoa izan daiteke edo ez. Baina, agian balio du epe motzera, baino epe luzera horre... Kontua da, hor, konstienteki jolas bezala erabiltzen baldin badugu, edo konstienteki herramienta bezala erabiltzen badugu, hor ezberdintasuna dago, ez? Ni ez naiz arduratzen, eta zeloak ditut nire bikotea beste batekin, ez dakit, harreman estua izaten ari delako, eta nik esan beharrean aizu maitia gauza bat, eske honek mina ematen dit, edo intseguro sentitzen naiz, edo ez dakit harremanetaz hitz egin behar dugu, hori hortaz arduratu gabe, ni hasten naiz jokaera, bueno, arraroak edo, bai, ez dakite, pixkate manipulatiboak edo izaten. Orduan, bueno, hor bai, horrek agian zentzua ezaka, harremana ez gaudelako zaintzen, ez? Baina, bueno, badu puntu bat jolastearekin bat, ere, ez dela zer gertatzen, ez? Baina, ez dago pixka lotuta lehen hasieran aipatu dugun jabetzarekin, alegia. Beste norbaitekin egote horrek suposatuko dion sentimendu hortatik, zeloietatik, nahiko du ni egotea. Eta hor badago
nire puntutik, nahi gaudu nire izatea beste norbaiten izatea, naiz eta ez dudan gehiegi nahi, baina beste batekin egon aurretik nirekin. Claro, eske hori da denok bizi izan dugun zerbait, horregatik juten naiz haurtzarora, denon parte da, ein batean edo bestean hori, ez? Bizipen hori bakarra izatea, naiz eta jakin mentalki ez garela eta utzi ditugun, badago, gure memoria emozionalean bizipen hori dago, hori gordeta dugu, orduan aktibatzea interesgarria da, ez esaten orain norbaitekin liatu nahi baldin baduzu piztu zeloak, ez da hori mezua. Baina jolas moduan egitea eta hori erabiltzea ez dituzte, hola, per se, denik zerbait mingarria, patologikoa, perversoa. Baina bai, erabiltzen baldin badugu etengabe hori gure harremanak pizteko edo itzaltzeko eta gure bizipenen emozioen eta harremanen ardura ez baldin badugu hartzen, bai, hor kontuz. Goizeko 11:50 minutu dira, hemen txeari gara Dona Peianiz Nitorekin, hainbat ez emozio baten inguruan, ez? Jeloskortasunaren, bekaizkeriaren inguruan. Ez dakit, Dona agurtu horretik, beste osnarketari geratzen ote zaigun, zarek egitu nahi duzuen, ze nik azken minutuetan nostalgia giroan murgildu nahi dut, beraz, orain digualoko gutartetxo. Bai, nik aldarrikapen bat egin nahi dut. Venga. Duela egun batzuk gertatutako zerbaiten arira. Nere inguruan badaude bi aur jaio berri, hilabete batzuk dauzkate. Lehengusinak dira. Eta oso adin paretsukoak. Aur hoien amonak, aurrekoan, WhatsApp talde batean, bi bilobak alderatu zituen. Batak gutxi jaten duela eta ilarra dagoela, bestea baskoz, ez dakit ez, lodiago eta sendoago, eta implizituki hor bazegoen politiago dagoela, ez? Hainbeste jaten ez duena, ez dela inpolitia, bestea politiagoa dela. Horrelako komentarioak oso ohikoak dira, ez dakit, amonen, amen artean, beste belaunaldi bat eta zari naiz, ez orain, ez da, 30 urte dituzten emakumeen adina, bai, baita ere. Baina egean oikoagoak, 60 urte edo dituzten 60 piko, 60 emakume hoien belaunaldian. Jarraitzen baduzu horrelako komentarioak egiten, noizbait ziurrenik, bi aur horietako bat jeloskor sentituko da. Eta gainera agian itxusitu egingo diogu jarrera hori, en plan, eske zei jeloskorra zaren. Agian begiratu behar dugu, agian zuk erabat alderatzen balin badituzu, bi pertsona, horietako bat edo biak edo momenturen batean jeloskor sentitu daitezkela, ze erabat alderatzen ari balin bazara bata bestearekiko, hor agian sortuko dezu zerbait itxusia esango nuke, eta aldarrikapena da ez egiteko horrelako iruzkinak. Bai, nik uste orokorrean, ez? Horrelako konparaketak, ez jeloskortasunagatik, ez du laguntzen. Ez du laguntzen. Inor, batzutan egia da motibatzen duela, baino aur txikiei, mesez, ez konparatu, aur txikia nahikoa dute aztearekin. Noski. Eta batez ere, aur txiki ere, euren buruetan, azpimarratzearekin zer diren, edo piskat klitxea, mizkina zara, zu zera jaletxarra, eta horrek zair asko laguntzen duen, amama pelikulako zuaitzaren kolorea bezala, hor badago umetatik ere, egozten zaizkigun ezaugarri batzuk, eragina dutenak. Hor azkenean, nahi beti gustatzen zait, hitz egiten ari den pertsona horri egokitzea hitzoiek. Ze esaten du horrek zutaz. Ez, agian amama horrek badu nolabait perfektua izatearen kontzeptua, orduan hori plasmatzen dio bilobetan, ez dakit. Azkean, hor bai eta ezakegu ardura eta esan, lasai ez, utzi izaten. Edo niri asko gustatzen zait aurrekin horlako konfliktua daudenean, aurrari nolabait beste mezu bat bidaltzea eta lasai maitea zu jandezakezu nahi dezuna, eta ederrazara izatearekin bakarrik, ez dezu ezer kumplitu behar. Baina bai, gizarte honetan, badaude gauza asko konparatzen ditugunak, jendea ere bai, eta jeloskortasunari bueltatuta nolabait
jeloskortasuna zerbait txartzat bezala hartu da. Eta nahi bai nator nire funtzioa hemen askotan da emozioak ez kalifikatzea hortan, ez? Onak edo txarra dira, jeloskortasuna da, eta funtzio bat du, informatiboa da, eta gutaz hitz egiten du, harremanaz hitz egiten du, orduan, pues emozio guztiekin bezala, ez? Orduan, listo, jazta, bizi dezagun, eta jazta. Uste dut honekin, Dona Peianiz nitu agurtu dezakegula, eta nostalgiari buruz beste batean hitz egingo dugu, baina nostalgia kantua gaurkoz behintzat azkeneko zentzungo dugu jarraian. Dona Peianiz nitu mila esker, eta laizter arte. Hori da. Entzule, orainik konturatu ez bazara, eta duela gutxi ari bazara Naiz Irratia entzuten, hauxe da, Jon Maiak eta Gorka Hermosak sortu duten kantua, eta Silvio Rodríguez, euskeraz, kantatzen jarri duena primizian hemen Naiz Irratian. Batzuetan oarkabe nostalgiaren beso gozotan galtzen naiz ta ume itzuli aitonaren txori usaindun jertze granate hartara barre Muxu dena maitasuna betirako ziren garaira Silbioren kantu leunak mendiak kromo albumak taizerdi usaina taizarapeko lehen jolas beldurtien lehen Ja gurekin ez daudenen ahotsa gogoratzen ari naiz orain ametsak beldurrak talagunak elkar bezarkatuta hile zorta kantari ohartzerako amaitzen zitzaizkigu udarak Eta Silvioren kantu honekin, Silvioren euskarazko kantu honekin, Gorka Hermosaren Amore izeneko kantutik abiatuta, Gorka Hermosaren sorkuntza, hitzak eta ahotsa Jon Maiak eta Silvio Rodríguez jarri dizkiote, ahotsa bintzat. Gorka Hermosa berak akordeoia, pianoan Nacho Soto, hortxe izan da biolontxeloan Peio Ramirez, eta Blanchard Esteginsek osatu du, orkestrazioa, hortxe kanturako. Silvio Rodríguezen ahotsa eta bideoa berriz, Odei Barrosorena, beraz, lantalde zabala, Alkimia Filmsekin batera osatu duten bideoklip horrena. Eta gu bagoaz, gaurkoz nahikoa, emozio nahikoa, nostalgia nahikoa, zelo, jeloskortasun eta danakoak, eta nahiko irratiere egin dugu, astelen izateko tamainan. Juno Romatet Ibarguren datorren astelen arte. Datorren astelen arte. Goiuri Zeizarandia bihar arte. Bihar arte. Eta zuei entzule plazar baduzue gu bihar hementxe izango gara. Goizeko 10:05 orain, 12:00 informazioaren zate txandamen Naiz Irratian. Agur denoi, baita txatean zabiltzaten hoi, Spiderman, Gorka eta konpainia. Eta esan dagoa, bihar arte, ondo izan. Agur.
Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz